Aspaldi ari gara ikastolok euskal kurrikulumaren inguruko gogoeta eta garapenerako konpromiso hartu genuenetik urratsak emoten. Ez naz gaur hemen hortaz asko luzatuko, baina ezagunak zaizkizue bide horretan, derrigorrezko eskolaldian, etapa desberdinetan, egiten ari garen ibilbidea, kompetentzien araberako ikastolen hezkuntza eredu pedagogiko bat osatzeko helburuz. Eredu pedagogiko horregaz bat eginaz, eta hezkuntza etapa desberdinen arteko jarraitasuna eta koherentzia bermatuz, definitu dugu haur hezkuntzarako ikastolen proiektua ere. Ikastola bakoitzak haur hezkuntzarako bere proiektu propioa sortzeko erreferentea izatea du helburu, bakoitzak bere ezaugarrietatik egokituz. Proiektu hori jasotzen duen dokumentua datorren zuzendarien mintegian, uztailak batean, ikastola guztion esku jarriko dugu, eta hortik aurrera, hilabeteko epea zabalduko dugu ekarpenak egin ditzazuen. Ondoren, bere azken definizioa egin bezain azkar, 2017 ikasturtean zehar jada prestakuntza eta aholkularitza aukerak eskainiko zaizkizue aipatutako proiektu propioak garatzen joan zaitezten. Ikastola bakoitza dagoen puntutik abiatuz eta horretarako zeuen plangintza bat diseinatuz. Baina edozelan be, irailera itxaron barik, nahi izan dugu prozesu zabal horreri hasiera ematea aurtengo ikasturte hau amaitu horretik. Hori da gaurko saio honen helburuetariko bat. Eta nondik hasi? Hezkuntzaren berrikuntzarako oro har eta aurre hezkuntzaren berrikuntzarako bereziki agian, lehendabiziko urratsa aurra bera ulertzeko moduaz hausnartzea dela azpimarratzen zaigun honetan, garrantzizkoa iruditzen zaigu, aurra gaitasunez hornitutako persona bezala ulertzea, barneratzea aur horri testuinguru egoki bat eskainiz gero, aurrak berak osasuntzuki garatzeko gaitasuna daukala, bakoitza bere erritmoan, bere barne jakiminak eta ez horren beste helduen presioak bultzaturik. Aurra ulertzeko modua hausnartze horrek ekarri behar du edo beharko luke behintzat, aurre hezkuntzan egiten ari garen lanaz, gogoeta eginaz, irakasle hezitzaileon lana eztabaidan edo zalantzan jartzea, gure egitekoa berpentsatzea, eta azken baten, gure segina berritzea beti be aurraren garapen integral eta osasuntsu bat berbatze aldera. Beraz gaurko saioaren gai nagusia horixe izango dain zuzen. Aurra bera ulertzeko moduaz hausnartzeko hainbat erreferentzia eta ekarpen egitea. Eta horretarako daukagu gurekin gaur Rafael Cristobal. La criatura al nacer no es más que una semilla. Tiene potencialidad, pero una semilla. Y según sea cultivada, puede ser lo mejor o lo peor. Puede ser el espíritu más elevado o puede ser un criminal abyecto. Entonces, si es así, pues entonces zuek, irakasleak bai zuek eta andereñoak zer ezagatu behar duzue. Pues una psicología avanzada, no de una psicología antigua del instinto, que es muy pobre, sino una psicología avanzada de las capacidades innatas o instintos, una psicología avanzada de la inteligencia. Repito, si la criatura viene con esa semilla de instintos que configuraron su personalidad y una inteligencia que desarrollada llegará a las cumbres más insospechadas, pues entonces el pedagogo y la pedagoga tiene que conocer una psicología avanzada de las capacidades innatas y de la inteligencia.